Fruta arbolak inausteko garaia da, eta sagardo sagarraren sektorean buru belarri dabiltza zeregin horretan jakina. Izeta sagardotegia bisitatu dugu. Gotzon Iruretagoiena eta bere anaiak sagardotegiko 3. belaunaldia dira eta eurek gobernatzen dute dena. Ez da inausteko egunik onena, lainoa eta xirimiria itxiak direlako, baina lana dago egiteko. Inausketa neguan egin behar da, sagarrondoak oraindik lozorrotuta daudenean. Negu asteanian astegea podatzen, eta udaberria baino lehenuo, loria atea baino lehenuo eta ja bukatuta egotia komeniko litzateke. Temperatura suabeen ondorioz, zuhaitzak lehenago hasi dira iratzartzen. Hori delata, beharrezkoa da inausketa aurreratzea. Eguraldiak temperatura hilotzen nahi da, urtetik urtea pixka geixio, eta orduan, landaria, astea, ez du lokartzen, eta orduan lokartzen ez du nian, astea, ikustean bezala ez, loriak botatzen, orduan, komeniko litzake, neguan lo egotia, eta, ikusiko du, ze pasatzean. Euskadiko sagardogintza modernizatzen eta berritzen ari da, baina kultur tradizioak eta historia luzea begitik galdu gabe. Teknika berrien helburua da sagarrondoen emaitzak hobetzea eta baserritarren lana erraztea. Muro frutalian nahi deuna lortu da, urtetik urtea kantidadia hilotzia, urtero ematia, porque beti izatean bezala sagarrak eukutzitu 2 urtetik behin emateuna gehiago bestetan baino, eta hola plantatuta nahi deuna da urtetik urtea ematia urtero kopuru bat. Fruitel, frutazainen elkarteak aholku ematen die ekoizlei eta sagastien emaitzak hobetzen laguntzen die. Fruitelen bidez, dakau jente espezializatu batzuk, laguntzen nahi dianak, eta, zertan laguntzegu, azkenen sagarrak, enfermedade bat, edo gaixotasun bat etortzu zaionian, aurretik jakite dugu, nunbaiten atea dalako, eta orduan, horrekin, aurreatuta jutegea, eta etortzeako, tratatu ite dugu. Gainerako sagardotegietan bezala, Izetan ere hainbat sagar barietate lantzen dituzte euren sagastietan. Hori garrantzitsua baita sagardoak orekatzeko. Bariadiak 6-7 hola dazkau, urtebi txikitak, Goikoetxe, Mantolina, Errezin, Sagarra, horiek, eta jutekea hortxe ez, urtetik urtea, alkarrekin uztartzen, batzek hasi dezake joakalako, azukriak joakalako, urte baten batek egin mateko, beste urtean bestiak, eta hor juteke uztartzen ez, aldeun sagardoik politen egiteko, ekilibrio bat bilatzen. Teknika honek atazak mekanizatzeko aukera ematen du. Sagarrondoen goialdean inausketa batez ere mekanikoa da, eta behealdean berriz eskuz egiten da. Goikua horizontala ite dugu moztu makinakin, eta vertikalak bai ez, makina pasatzea hemen osoikan, 3 metro eta 20 gora ez dira guztien juten, eta geho ititugu barrukuak eskuakin ez, makinak ez ditu harrapatzen, orduan ititugu barrukuak eskuakin, erdira botatzitugu geho moztutzeko, eta jutaka pixkanaka ez, hemen sekretua da denbora pasatzea, eta, segi hola zetekataka, dana egiten. Poda egite deuna da, enbazu alkarrei estorbatzen ari dara moztu ditugu, eta barruak ari joaztinak, moztu ditugu begilea lagatzen jau kanpoa ateatzeko poda, eta hola jutekea, eta asko estorbatzen ari dara, moztuen jutekea, kentzen, pixkanaka, porque arbolak azkenen sagarrak iteuna da, egurra eta egurra, ez? Orduan batzuk kendu, aireatzeko pixkat eta hola xe. Lehena izateaz gain, sagastiko lanik garrantzitsuena ere bada. Baina urtean zehar, zeregin ugari egin behar da.
Azkenen sagarra jasotzean ian, lanak etortzea, ite ditugu podak, ite ditugu botatezko jauzi morra edo abonua, depende bakoitzak zer nahi dunez. Eta ere bai ite ditugu egurra jaso hauek eta sulfatatu ez, segun zer behar duen, horren arabera sulfatatu, hori da sagarran lanak. Lainoan zehar inguru guztia esituta dagoela ikus dezakegu. Orkatzei eta basurdei sartzea eragozteko da. Dana presinto guztiak itxita azkau, porque kortzu eginda, basaurdi eginda, ez dugu burutzen, gauta gehiago dago, eta orduan, itxi inbara dakau bulta guztiak, bestela gure sagarrak, guk gindako lana alperri da, behaiek izorratzitu eta. Izeta sagardotegiak sagardoa egiteko 7 hektarea sagasti ditu Urdaneta auzoan eta inguruetan zerbait erosten dute. Izetako sagardoaren 80%, Euskal Sagardoa jatorri izena eta etiketa ekologikoa ditu. Bi erakundeek urrats bakoitza kontrolatzen eta egiaztatzen dute. Ikuste zuen bezala, hemen denominazioko zintiluan aurrian nago, guk azkenen bai, ite deu denominazioa eta ekologikoa, gure 7 hektareakin, 80 hola gutxura bera etxekoak egite deu, eta, etxekoa da guria ekologikoa eta denominazioa. Eta, horren araira, kontrol batzu pasatzen dugu, eta, kontrol horregatik, da ekologikoa eta denominazioa. 2023ko sagarrekin egindako sagardo ekoizpenaren parte bat botillaratzen hasi dira. Bakoitzak enbotillatzen du, beak nesesiadia dakanean ez. Guia enbotillatu dugu aurtengo 2023ko ustako sagardua. Sagardo polita, graduazio gutxioa dakadako lana, baina sagardo polita da, egateko errexo. Jungo gara pixkanaka, sagardu egiten nahian arira, enbotillatzen jungo gara pixkanaka urtian zer. Txotx denboraldian sagardotegi guztiek irekitzen dituzte ateak sagardotegi giroaz gozatzeko eta nola ez, sagardoaz gozatzeko. Txotxaren kultur esanaia oso errotua dago, lagunak bezalakoak diren bezeroek botilan erosiko duten sagardoa aukera dezaten. Oain dela urte pila bat, bakoitza sagarrondo bat beste etxian, eta sagarrondo horren bitartez, sagardu egite zuen etxekua, eta juntakizun bat sortu zuen behaiek ez, eta juntakizun hortan ondo pasatzen zuen, eta ondo pasa bezala sagardo poratzen zuen, eta bakoitza diferentia nola zakan, juntatzeko erabiltzen zuen. Temporada hasita dago, guztua gaude, jendia ondo dabil, jendia guztua tortza eta guztua jutea, eta gure aldetik eskerrik asko darai, eta saiatuko gara aldeen ondona ematen. Izeta sendiak gure tradizioetan guztiz errotua dagoen produktu bat egiten du, sagardoa. Horrez gain, herri kiroletan duten arrakastagatik ere ezagunak dira izetarrak. Hemen ikuste zuen bezala nire osaba dago. Harri gazotzaile hon bat izan da. Eta, gaur egun eskola badaka, harri gazotzaileentzako. Jende desente, ibiltzeu. Eta, gure kultura da, eta aurrak ari joa, behaiei esker. Eta, bizite dugu ez. Azkenen, hau dalako guk bizi izan du deuna, eta erakutsi nahi deuna munduan zehar. Txotx garaian izetara datozenek sagardo hauek dastatzeko aukera dute. Euskal Sagardoa jatorri izeneko sagardo bat dastatu du Gotzonek. Araudiak dio Euskal Sagarrak bakarrik erabil daitezkeela. Ikusten zuen bezala, hemen dakazue barreketan probatzeko, eta hau probauta, dakazue botiletan saltzeko, nahi dunak gustatzen bazaio o interesatzen bazaio, erosteko, eta, ingo dugu kata bat nahi bat dimazue. Hau da,
aurtengo sagardo berria, bai? Probatuko dugu. Alkohol gradu gutxixio daka, ez askoz gutxio, baina gutxixio. Eta, bueno, eateko erresa da, ez? Aurtengoa ez da sagardo pixka bi uno da, orduan ba, eateko eharra da, eta animatu zau, ezte? Etortzea, probatzea danok. Sagardogintzaren sektore osoa jatorri izenaren gidaritzapean, modernizazio eta berrikuntza prozesu etengabean dago, baina zapore eta balio tradizionalak baztertu gabe. Egoinek Europako hegoaldeko zurlantegirik handiena ireki du Legution. Eusko Jaurlaritzako lehendakaria izan zen inaugurazioaren buru. 25 milioi euroko inbertsioa egin ondoren, Bizkaiko lantegiak 50.000 metro kubikoraino handitu ahal izango du urteko ekoizpena. Orain arte, 35.000 metro kubiko ekoizten zituen. Egoin Albertiak 28.500 metro karratu ditu, eta 100 lanpostu sortuko ditu. Ekitaldian, egur sektorearen katebegi guztietako ordezkariak eta erakundeetako ordezkariak izan ziren. Lehendakariak gure enpresa eredua goraipatu zuen, lanpostuak sortzen dituelako, berrikuntza bultzatzen duelako, eta ingurune naturala errespetatzen duten jardunbide jasangarriak sustatzen dituelako. Montehermoso apartamentu turistikoak Nekatur elkartean sartu diren azkenetakoak dira. Nekatur modu ezin hobea da landa eremuak ezagutzeko. Gainera, landa eremuko biztanleria finkatzeari begira, negozio bideak irekitzea ahalbidetzen du hainbat ekimenen bitartez. Joanak eta Mikelek gobernatzen dute Montehermoso eta 2019an zabaldu zuten. Gaur, Suitzako bikote bat dute ostataturik. Joanak gosaria eraman die saskitxo batean. Etxea Joanaren familiakoa da, berak eta Mikelek berritu egin zuten, baina egitura ukitu gabe. Estamos en 100 urteko baserri batean gaude. 1800 urtekoa izango dela uste dugu. Baina eraikitze data ez dugu aurkitu. Dena den familiako baserria da aitaren aldetik. Landa ostatu bihurtu dugu, apartamentu txiki askorekin. 2 giltzako kategoria du eta wellnessera bideratuta dago. Hau da, ongizatera eta izadian irtenaldiak egitera. Montehermoso inguruetan gauza asko ikus daitezke. Adibidez, Astulezko gaztelua, 11. mendekoa, Euskadin herri baten jabetzakoa den bakarra. Añanako gatzarana eta Delikako ur-jauzia ere hurbil daude. Gainera, jarduera asko antolatzen dira, hala nola, masajeak, basobainuak eta abar. Ingurune naturala ondo zainduta dago, eta oso egokia da aire zabaleko jarduerak egiteko. Mendi bilaldiak, eskalada. Hemen, Villanuevan, mendiko bizikleta egiteko pistak ditugu, adibidez, Angoston. Baserrian, baso bainuak eskaintzen ditugu, batez ere bikoteentzat. Eta gatzaranean ere, jarduerak eskaintzen ditugu. Añanako gatzaranarekin elkarlanean. Ardodastak ere antolatzen ditugu. Arabako Errioxako ardoak ezagutzera emateko. Txakolinak, eskualdeko ardoak. Apartamentuen dekorazioari esker, gelak oso abegikorrak dira. Giro beroak sortu dituzte eta apartamentu guztietan jarritako su baxuek giro hori lortzen laguntzen dute. Joanak kontatu digun bezala, leku hau ukulu bat zen. Etxean bertan berreskuratutako objektuak eta tresnak erabili ditu dekorazioan.
Esto era la antigua cuadra. Hau garai batean ukuilua zen. Antes había Sukaldea lehen hirien aska zen. Baserri giroari eutsi diogu. Egitura, zurezko habeak, sabai altuak, bere horretan utzi ditugu. Baserrietako ohiko gauzak alegia. Beko aldea animalientzat zen. Nire familiaren altzariak ere gorde ditugu. Antzinako altzariak ere bilatu ditugu Antigualeko gauzen dendetan. Aitona monen eta birraitona monen obiektu batzuk ere baditugu. Plantza, jarroiak. Obiektu horiek hemen egotea nahi dugu eta pozik erakusten ditugu. Apartamentuek sukaldea badute ere, Montehermoson gosariak eta afariak eskaintzen dituzte produktu ekologiko eta lokalekin eginak. Sukaldea badago, nahi dutena presta dezaten. Hala ere, nahiago dugu zerbitzu hori guk geuk eskaintzea. Adibidez, gosari ekologiko eta tipikoa eramaten diegu. Eta afari zerbitzuare ematen dugu. Gertuko jatetxe batekin elkarlanean, esperientzia gastronomiko bat eskaintzen diegu. Euskal Herriko zaporeak ezagutu ditzaten. Errezeta tradizionalak dira. Inguruko produktuak erabiliz eginak. Esaterako onddoak, irasagarrak. Esperientzia honetan bezeroari ez zaio afaria eramaten jateko prest. Prestaketan parte hartu behar du, kozinatzen amaitu eta jakia plateratu behar du. Oso esperientzia polita da. Gure bezeroak bikoteak izaten dira. Txakurrekin etorri ohi dira. Pet friendly garelako. Familiak ere etortzen dira. Haur batekin edo birekin. Guraso berriak ere bai, umetxoarekin. Izadia, irtenaldi erromantikoak, alakoen bila datoz. Montehermosoren ikurrik nabarmenetako bat jasangarritasuna da. Egia esan, dagoeneko irabaziak dituzte laudorio nabarmenak arlo horretan. Hasieratik egin genuen energia berriztagarrien alde. Eta ez bakarrik elektrizitatea lortzeko, etxea berotzeko egur galdara bat erabiltzen genuen. Oso eraginkorra zen eta egurrez zebilen. Geroago, aerotermia ekipo bat eta planta fotovoltaiko bat jarri ditugu. 2023an, karbonoan neutroak izatea lortu dugu. Hau da, kontsumitu dugun adina energia ekoitzi dugu. Dauzkagun kontsumigarriak, garbiketa produktuak, detergenteak, jasangarriak edo ekologikoak dira. Lanean ari gara gure inpaktua ahalik eta txikiena izan dadin. Eta onatatozenek sentitu dezaten eurak ere horretan laguntzen ari direla. Gozatu bai, baina modu jasangarrian. Hementxe ditugu ur beroa metatzeko sistemak, egur galdara eta aerotermia konpresorearekin konektatzen duen zirkuitua. Hau da Montehermoson erabiltzen dugun energia garbien gunea. Kanpoaldean, sarrerako egurrezko hesia nabarmentzen da. Añanako gatz haranetik ekarri zuten. Hesia hau gatz larrainetako abe zaharrekin egina dago. Eta baserriko sarrera diseinatzeko erabili dugu. Zerbait landatarra, naturala eta hemengoa nahi genuen. Egurra hau abandonatuta zegoen. Beraz, gatzagen historiaren zati bat hemen izatearen xarma du orain. Eta gure nortasunaren ezaugarri da. Baina zerbait ezarro badaude Mikel eta Joana, lorategian jarri dituzten ofuru ez daude dudarik gabe. Bainu termalak dira eta egurra erabiltzen dute ura berotzeko. Ofurua Japoniar jatorriko bainuontzi bat da. Japonian bainu erritual eta purifikatzailea da. Neguan, 4-5 gradu 0 zazpitik egiten duenean, jende gutxi hartzen du bainu bat, 38 edo 40 graduan, gaueko 10etan, zeru izartsu baten azpian. Sentsazio hori hemendik kanpo aurkitzea zaila da.
Calentamos el agua con leña. Ura egurrez berotzen dugu. Uretan dagoen berogailu batean sartu behar da egurra. Eta ura bero dagoenean, tapak altxatu eta uretara. Y al agua. Nekaturria txikitako landa ostatuek Euskadiko txoko guztiak ezagutzeko aukera ematen dute, eta Astulezko Monte Hermoso ez da salbuespen. Estamos cerca de Vitoria. Gasteiztik eta Bilbotik gertu gaude. Leku erakargarria gara. Ez bakarrik inguruneagatik, jarduera garatzeko aukerengatik baizik. Esaterako, telelana egin dezaketen pertsonak etor daitezke. Zuntz optikoa Araba osoan zabalduta dagota. Benetan posible da horrelako jarduerak egitea. Eta batez ere, Brontze Arotik populatuta dauden herri hauek, egunen batean desagertzea eragoz dezakegu. Puedan desaparecer algún día. Nekaturrek egonaldi atseginak eta abegikorrak eskaintzen ditu bere landetxeetan, turismo baserrietan eta apartamentu turistikoetan. Euskal lurralde guztietako kultura eta paisaia aberastasuna ere ezagutarazten du. Baina baliorik handiena jabeek ematen duten tratu bikaina eta hurbila da. Martxoaren 1-tik 3 bitartean, Bilbao Exhibition Centerren Gustokoren beste edizio bat antolatu zuten, gastronomia ona maite dutenentzat hutsegin ezinezko hitzordua. 3 egunez, esparrua kalitatezko produktuen merkatu erraldoi bihurtu zen. Bertan, ekoizpen jasangarriaren eta autoktonoaren produkturik onenak erakutsi ziren. Gustokok 5. edizioan 120 handitu du bere azalera. Gaur egun, 220 enpresa erakusketari hartzen ditu eta esperientzia are osoagoa eta anitzagoa eskaintzen die bisitari guztiei. Beken batu ziren enpresak leku askotatik zetozen eta denek partekatzen zituzten gertutasun eta artisau filosofiak. Venimos de Villarreal. Villarrealetik etorri gara, Valentziako erkidegotik. Aukera ona iruditu zitzaigun Gustokora etortzea. Gure erkidegotik kanpo dagoena ezagutzeko eta gure enpresa zabaltzeko eta ezagutarazteko. Basque Wine ardoak eta Eusko Labeleko hainbat jaki dastatzeko bagoi bat egokitu zuten Eusko Jaurlaritzak eta ASIK. Hau da Eusko Labeleko bagoia eta da promozionatzeko bai haragi, bai The Basque Wine, Eusko Labelek porrutuko danak. Izak, ogi eta gozoki sorta ederra ekarri zuen bere artisau okintza sustatzeko. Ogi ezberdinak ekarri ditugu, ogien karta oso handia da esateko, baina batzuk ekarri ditugu, jendeak ondo degustatzen duten eta disfrutatzen duten gure produktua jaten. Bai ogia eta bai gozak ekarri ditugu. Gustoko aukera paregabea da kontaktu berriak egiteko. Sevillako banatzaile honek interesa agertu zuen Goenaga produktuen gainean. Gurinek eman ditate arreta bereziki, kalitate handikoak baitira, baita jogur mota desberdinak ere. Horrelako produktuak hornitzaile bidez eskuratu ohi ditugu, baina beti dago ondo beste kontaktu batzuk izatea kalitate hobea eskaintzeko. Eusko Label zigilua daukaten produktuen enpresak ere elkartu ziren. Asteasuko Goñe gaztandegiaren presentzia ohikoa da Gustokon, enpresa sustatu nahi duta Bilbon eta inguruetan. Asteasutik etorrika eta hemen Gustoko ferira etorrika bati bat hemen Bilbo ingurun ezagutzea emateko hemengo komerziante eta hemengo
ostalaritzai ezautzea emateko, Gipuzkoan egiten ditugun esneki naturalak eta artisauak etxeko hartaldiakin, da auzoko hartzai bat eroste joan hartaldiakin indako esneki mota guztitakoak. Bestalde, baserria kilometro zerok bere betiko produktuak eta azken nobedadeak aurkeztu zituen, esaterako, behi saltxitxak. Bueno, aurten ekarri dugu gure saltxitxa, haragi goziko saltxitxa, Arroako izena duna, hoi ez da ez Biena bat, ez da ez Frankfurt bat, da Arroakoa, eta bi formatotan ekarri dugu, Arroako hiru saltxitxakin eta Arroako bost saltxitxakin. Saltxitxa desberdina dira, bat da 75 gramokoa eta bestea 1 gramokoa. Konsumo desberdina dituzte, momentu desberdinetako eta agian era desberdinetan konsumitzeko. Gero, produktu berri badakarkigu, oso berria da, guk ez dugu probatu oraindik, mingaina saltzan, eta gero berenjena bat betea aurreko edizioan ekarri genduna. Eta gero osatzeko, entrekota, txalan entrekota. Lumagorri 30. urte hurrena ospatzen ari da, eta bere markaren irudi berria eta produktu sorta berria aurkezteko aprobetxatu zuen. Aurten, 30. urte hurrena ospatzen dugu, eta normalean beti etortzen gara azoka honetara. Leku ezin hobea da produktuak aurkezteko, kontaktu profesionalak egiteko, eta bide batez, produktuaren irudia aldatu dugula aprobetxatuz. Logotipo berria lehen aldiz aurkezteko, atera dugun produktu sorta berriarekin batera. Gure ustez, oso leku egokia da horrelako gauzak aurkezteko eta sektoreari eta batez ere publikoari erakusteko. Batez ere lekaleak ekoizten dituzten 700 nekazari xume biltzen ditu Garlan kooperatibak. Elkartuta bide egiteko eta merkatuetan lehiatzeko behar duten indarra dute. Bakoitza bere aldetik berriz, nekez lortuko lukete. Tenemos en total casi 700... Ia 700 kide gara, eta guztiek osatzen dute Garlan. Bai kooperatibek, bai bazkide individualek. Zerealak ekoizten ditugu. Baina baita ekiloreak, koltza eta kalitatezko lekaleak ere. Azken finean, horrek aukera ematen digu aurrera egiteko eta lehen sektorearen eta nekazarien lana ezagutarazteko. El sector primario de los agricultores. Inaugurazio ofiziala eguerdian izan zen, beken mota guztietako ekitaldiak antolatzen dituzte, baina arduradunek gustokoren aldeko erronka nabarmendu zuten 3 ardatzak barne, hurbileko elikagaiak, artisau teknikak eta kalitatea. Bek eraikin bezala lurraldeari lotuta dago beraren ekitaldiekin, eta beraz ezin faltasun gure egutegian agromunduari lotutako ekitaldi bat, eta noski gustoko oso gertu dau ekoslearengatik eta produktoengatik. Kalitatea eta jatorria lelopean, gustokok arrakasta handiz itxi zituen ateak. Edizio bakoitzean bezala, ekoizpen txikiak merkatu handietara hurbiltzeko aukera paregabea da.